Sudur baten abenturak. Bazen behin sudur bat. Sudur doktore bat. Sudurra asperturik zegoen, beti toki berdinean egoteaz. Alde batera begiratu eta bestera begiratu, beti betiko gauzak ikusten zituen. Orduan, sudurra pentsatzen hasi zen. Niretzat egindako tokiren bat egon behar du hor nonbait. Gustora sentitzen naizen tokiren bat. Toki bereziren bat. Horrelako toki batean zoriontsu izango nintzateke. Orduan sudurra hirira joan zen. Dena oso handia da. Eta usaina oso erakargarria. Sudurrak goitik behera usaintzen du dena. Kaleetan zehar ere, bazter guztiak, eta azkenean galdu eginda. Baina hor goitik ahots bat entzuten da. Galdu egin zara! Egin dio oihu liburutegiko katuak. Zatoz nirekin, eta bilatzen ari zarena aurkituko duzu. Ora. Eta gure sudurra liburutegira igo da. Katuak liburutegia erakutsi dio, eta sudurrak gustoko ditu liburuak. Honek tinta usaino du, eta beste honek hautsarena, dio sudurrak, liburu guztiak sakonki usaindu ondoren. Agian hemen geratuko nintzateke. Baina ezin da liburutegiak gauez itxita dago, eta denek joan behar izaten dute. Baina nora joaten dira? Behin liburutegi kanpoan txakur bat gerturatu zaio. Munduko tokirik hoberena ezagutzen dut nik. Zatoz nirekin. Txakurrak jatetxe batetara eraman du. Ze usain goxoa, dio sudurrak. Zenbat usain gainera. Baina ni zer nabil hemendik? Galdetu dio txakurrari. Baina txakurrak ez dio erantzuten, oso lanpetuta dago jaten. Baina sudurra ez dago oso gustora. Toki hau ahoentzako da, pentsatu du sudurrak. Ez da niretzako. Orduan uso bat gerturatu zaio, ikaragarria zara. Zatoz nirekin, nik erakutsiko dizut zuretzako tokia proposa. Agian usoak ezagutuko du sudurrarentzako toki egokiren bat. Hauxe usotegi antzokia da. Sudurra doministiku dantza ospetsua dantzatzen hasi da. Eta bapatean, bikain, ederra, oihu egiten dute usoek bere dantza ikustean. Baina azelotxa, pentsatzen du sudurrak oso uduri. Azalean zerbait likatxua itxatxiko balitzaik bezala sentitzen naiz. Denak niri begira zuzen. Eta horregaitik eta presaka, handik ihes egin eta hirira joan da berriz ere sudurra. Behin kanpoan sudurra asko zobe dago, aske sentitzen da. Mundua oso handia da, dio berak. Hor nonbait niretzako tokiren bat egon behar du, eta aurkituko dut. Sudurra ziur dago aurkituko duela. Aurkituko duela bere gustoko tokiren bat. Gustora, eroso, goxo eta lasai egongo den tokiren bat. Orduan sudurra munduko mendi garaienera igo da. Txori eta lainoen pare.
eta arrainak bezala itsasoko leize sakonenean lurperatu da. Agian toki garbi hotz eta izugarri batean geratu daiteke. Den-dena zuri-zuria den tokian, arnasa hartzerakoan, atxa botatzerako momentuan izazten den tokian. Agian espezia berezien usainen artean galdu daiteke, bero ikaragarria egiten duen tokian. Hau ote da sudurrarentzako tokia proposa. Eta bertan geratzen bada? Behin onaino iritsita, sudurra ez dago gustora. Gaizki sentitzen da hemen. Mundu guztian zehar bidaiatu du. Usain ikaragarri izugarriak ezagutu ditu. Baina oraindik ez du bere tokia ezagutu. Toki eder batekin bat egin eta eroso sentitzen dena. Pozik eta alai egon daiteken tokian. Agian arazoren bat dauka sudurrak. Zerbait gaizki doa. Medikuari egin dio bisita sudurrak, eta negar zotinka esan dio medikuari. Ez dut niretzako toki egokirik aurkitzen. Medikuak betaurreko txikiak sudurpuntan eta eskuak bizkarrean gurutzatuta, honela esan dio arnasa sakon hartu ondoren. Nik uste dut baietz. Ez alduzu ikusten mundu osoa dela zuretzako tokia proposa. Zure tokia beti erdi-erdian dago. Erdi-erdian nabarmenduta. Sudurra zara eta. Argitxua piztu zaio sudurrari, medikuak esandakoa errepikatu ondoren. Hasieran isilik eta gero ozenago. Erdi-erdian dago nire tokia. Erdi-erdian dago nire tokia. Erdi-erdian dago nire tokia. Erdi-erdian dago nire tokia. Hementxe dago sudurra. Mundu osoa usaindu du eta azkenean aurkitu du bere tokia. Toki guztietan bat dator eta gustora dago, bai noski, zoragarria da.